Izan ginelako gara, garelako izango dira, dio esaera zaharrak. Herriko euskararen bilakaera ulertzeko ezinbestekoa da adineko pertsonen euskara aztertzea. Herriko baratzean euskararen hazia sartu zutenen hizkuntza da etorkizuneko giltza. Eta horren aritik Zarauzko euskara ahozko tradizioa eta kultura ondarea babesteko asmoz eta gogoz bultzatu zuen Zarautz hizketan proiektua Zarauzko udalak. Gure aitonamanen historiak, euskararen historia, gure herriko historia etzeola jasota. Eta gainera guk zarauztarrok zenbait hitz erabiltzen ditugu, beste herritan ez dienak erabiltzen. Adibidez, txaparro. Oso ezaguna da, hitz hori adibidez, gu bakarrikan, zarauztarro bakarrikan erabiltzen ditugu, ezta? Eta horrelako hitz asko dago. Guk jakin nahi genuna zen, zegatikan Zarautzen horrelako hitzak erabiltzen ziren, eta historia guzti horiek, hitz guzti horiek jaso liburuxka batean. Eta nik uste egindan lana benetan bikaina dela, ezta? Zarauztarra naizen aldetik, grabazioak ikusi eta hainbeste herritar ezagun ikustia, pozgarria eta unkigarria da, ezta? Martxan jarri zanean, planteatu zen, gerora begira, fitxa didaktikoak edo aterako ote ziren, lantzeko ikastetxeetan, eta ez da zer egingo da, baina, materiala badagoz, ez da hizkera bakarrik. Daude kontu pila bat, aspaldikoak direnak, eta altxor hori nolabait aprobetxatu beharko litzateke. Belen Maiz, Miren Zabaleta, Asier Sarasua, Aintzane Agirrebeina eta Fernando Muñoz Gurenek jaso zuten lana egiteko ardura. Egingo dugu, lehen da bizi, presentazio buku bat, bakarka. 2004an hasi ziren, eta 2007 bitartean, 50 lagun baino gehiago elkarrizketatu eta sailkatu zituzten, gehienak adinekoak. Gu gaina ilusio handiakin junginan, eta egia da, lujo bat izan dela, eurekin hitz egitea. Egia da, eurek hasieran, alako zalantza batzuk edo bazituztela, eurei ez zitzaien iruditzen benetan garrantzia izan zezakenik euren bizimoduak edo euren hizkera modu horrek, ezta? Eta alde horretatik, euren aldetik jaso genituen, eta baina nik zesango izuetua. Benetan ez zian konturatzen kontatzeko zeukaten altxor hori. Gure ustez behintzat izugarrizko altxorra, dia pertsona gehienak dira, mende hasierako, 20. mende hasieran jaiotako pertsonak, ezta? Eta orduan behien testigantza da oso garrantzitsua gazteentzako, jakiteko gure herria nolakoa zen, gure hizkera nolakoa zen, segun gauza guzti horiek galtzen nahi dira, ezta? Eta azken aldi honetan oso azkar gaina, ez. Hasieratik herritarrek harrera bero egin zieten. Zarauzko zein inguruko herrietako baserri, kaleko etxe eta auzoetan barrena ibili ziren bertako euskararen ezaugarriak aztertzeko helburuarekin. Hasiera batean egin duna zen, izen zerrenda bat, ezta, lortu, lekuko batzuk, ezta, hemen han eta hemen galdetu eta zerrenda bat lortu, eta gero, hasi ginen deitzen, ezta, bakoitzari, pertsonalki deitzen eta komentatzen, hau iten nahi eta nahi dezue gurekin gure proiektuan parte izan, eta horrela, eta orduan hasi ginen, pixkanaka, eurekin gelditzen, eta elkartzen, eta elkarrizketak iten. Orduan joaten ginen baserrietara, euren etxe bizitzetara, eta gero elkartzen ginen baita ere tabernaren batean, edo lokalden batean, eta kamarakin, eta fokoekin, eta guzti horrekin. Gure saiakera pixka bat hortik joan da, ez? Batetik, hor gelditu dadila, bilduta eta jasota, eta gainera, aukera hori erakusteko eta beste guztiek erabili ahal izateko eta ezagutzeko. Eta guretzako alde horretatik oso garrantzitsua da. Urtetan egindako lana errealitate bihurtu da. Gure herriko euskararen inguruko liburu ederra eta ikusentzunezko materiala. Badiar dugu elkarteari esker sarean ikusgai dagoena. Besteak beste, hauetxek dira sarean aurkitu ditzakegun testigantza batzuk. Magisterio, Nuestra Señora de Arantzazu, han bukatu non karrera. Gero arrezki hori nituen, preparatzen nintzen agente de la propiedad inmobiliaria eta gestora administrativa. Eta horiek nituen bat baia horiren da bestia Madriren, oposizioak. Eta suspentzoik ez dut euki. Hori ez ganin behar da. Asturiazik etortzen zan ikatza. Claro, neguan barko ikatza, torren barko ikatza, nahi nahundiak ikatzakin, Zumaira etortzen zan. Claro, Zumaira zerra etortzen, Zumaitik an, Zumarragata, horbegozua eta bihaltze zuelako ikatza.
Tiro egetze onda, txikite guan da, imagina, kafe torero hartu da, bala izo zer da hori, bai, zugetzen deporatuko, ez noski, egun bai ez, kendu ganda. Zer da? Zera, afaldu gabe kafe hartzea. Da, etorritaz, itxian bali batzea honu zerbait janda. Kale joeteko gogo, niote ginean, ama ez niekin joete zen, karruan hartuta, etxetan partitzeko, eta orduan etxeen gelituzke lan inbezate ginoan, eta aunkezea goizian pare bat ordu amaken ez niek eta partitzen da. Balio etnografiko handia dute testigantzek, eta liburua ere edonork erabiltzeko modukoa da. Adituen esanetan, era praktikoan eta didaktikoan erabili beharko litzatekeena. Balio etnografikoa azpimarratu beharko nuke, balio etnografiko handia da olako lanetan, oro har, baina zehazki lan honetan handia da, ze jende badago itsaso itsasoan bizitza izan dutena, beste batzuk barnekoak eta guzti horiek elkarrizketatu dira, eta hor gauza asko agertzen dira, ez? Duela 80 urteko edo 100 urteko edo duela aspaldiko kontuak. Gaur bizimodu asko aldatzen ari da eta orduan mundu hori joatear da, hiltzear, eta orduan hori batu da eta interesgarria da. Onurak ikusten dizkiot, ez dakit, batetik euskara batuaren aldetik ere onurak ikusten dizkiot, euskara batua aberazteko edo balio du, baita, erregistro lagunarteko, gaztientzako eta lagunarteko erregistro egokiak eta hola zertzeko, lantzeko ere balio du, herri hizkera lantze honek, eta komunikazio, ahozko komunikazioa lantzeko ere bai. Herriko euskarak baditu zenbait ezaugarri berezi. Inguruko herrietako euskararekin alderatzen dituztenak, eta zarautzizketan lanean jasotzen dira. Niretzat interes handiko dana da gizarte edo folklore bizitzaldetikan reflejatzeuelako elkarrizketa horiek bizimodu klase bat, mundua ulertzeko ikuspegi bat. Gaur aldatua da ona, beti aldatzen nahi da, baina mundu ikuspegi hori, beste bizimodu klase bat, hori nola reflejatzea esamoldetan, nola reflejatzea jende honek erabiltzen joskeran, gauza hori dana netzako altxorra. Eta batipat, jende honek daukan generalien esan da, hizkuntzakin jolasteko eta hizkuntzakin komunikatzeko kapazitatea izugarria. Eskerrik asko proiektuan parte hartu duten guztiei. Pakori, Imanoli, Rafaeli, Piori, Feliri, Manoliri, Karmeleri, Josepari eta gainerako guztiei. Liburua eta ikusentzunezko materiala posible egin duten dozenaka zarauztarrei. Haien testigantzai esker, zarauzko euskararen baratzak fruitu ugari emango dituelako. Eta gure herriaren historia kolektiboa ere bizirik mantentzen lagundu dutelako.